Orain harinari negozioen aurkezpen laburrak egingo ditugu. Aurreneko zerrenda irakurriko dut eta ordezkariak igo daitezela butaka hauetara. Lansarean.eus, Bizia, Elujar Aholkularitza, Ikasmin eta Biantik. Eseri zaitezte. Bai, esorita, lehenengo. Dauketzu aurkezpenak? Gero, horrengo horako. Igual. Gero datorre. Gero ondoren. Bai. Bueno, eta hemen bai eskatu behar dizuegula zorrotzak izateko denporarekin. 3 minutu dituzue, 3 minutu besterik ez, zeuen proiektuak, enpresak aurkezteko, eta 3 minutu ez badituzue, edo 3 minututik pasatzen bazarete, mesedez, Hernaniko Rugby taldeko jokalariak etor daitezela. Aurrera. Bai. Hortxe. Bale, ba. Hernaniko errugbi jokalaria jarriko diraan, hemen izango zarete zuek, Lansareanekin hasiko gara, David, zuzeu, eta esandakoan nik kronometroa atarakot, 3 minutu. Bueno, kaixo, egunon, David naiz, Bai Euskarariko elkarteko teknikaria eta Lansarean proiektua aurkeztu nahi dizuet. Bueno, a ber, kargatzen da. Lansarean azken baten da, bueno, lanatari bat, euskaraz dagoen lanataria, eta, bueno, bi atal nagusi ditu. Batetikan enpresen atala eta bestetikan hautagaien atala. Enpresek behaien lan eskaintzak eta argitaratu ditzazkete, eta hautagaiek, bueno, behaien kurrikulunak eta lan eskaintza bietara apuntatu daitezke. Prozesu guztia euskara ezin daiteke, eta, bueno, merkatuan zautzen dugun eta dauen zea bakarra euskara ez dagoena. Oso funtzionamendu zentzilea dauke, eta oain bideotxo bat jarriko izuet, bertan ikusteko nola funtzionatzen duen. Eta, bueno, animatzen zaituztet, enpresa bezala, erabiltzen eta zuen lan eskaintzak eta bertan argitaratzen. Orduan, a ber, ondo di joan. Bueno, hurrengorako momentua. Eta nun nago? Bueno, egunon. Akojonatuta nago, Rabiratuta. Nik 3 minututan portalatik ez de pasatzen. Bueno, .eus aurkeztuko dizuet oso azkar, baina, bueno, 3 klabe nagusikin geldituko naiz. Bat, zer garen edo zer dan .eus, eta usten dut entzun duzela honezkeo, gu .eus Euskararen komunitatearen interneteko domeinua da, lehen mailako domeinua, .com, .net edo .org baten balio bera du, balio virtuala esan nahi dut, Euskara eta Euskal Kulturaren komunitatea sarean kokatuko duen domeinua da. Gaur, zuentzako 2 mezu nahi ditut
esan. Lehenengoa, gu Puntueus Fundazioa hemen ze paper jokatzen dugun. Gu erregistroa gea, gure papera da domeinuaren kudeaketa eta zaintza egitea. Guk ez dugu erregistratzen. Beraz, Puntueus domeinua erregistratu nahi duzuenok, gure gomendioa da, eta hori esaten dut jendeak galdetzen duen galdera ohikoena delako, mesedez hitzein zuen web hornitzailearekin, gaur hemen izan ditugun hoietako batzurekin, erregistradore batekin, eta ark egingo dizue erregistroa. Puntueusdomeinua.com bat bezalakoa da. Beraz, erregistroa prozedura normal baten bidez egin behar dezue. Eta norentzat den, guztiontzat. Eta guztiontzat da Euskararen komunitate osoarentzat. Ez bakarrik Euskaraz bizi garenontzat, baizik eta Euskal komunitate osoa osatzen dugunarentzat. Enpresontzat, erakundeentzat, elkarteentzat eta norbanakoentzat ere bai. Azpimarratu nahi dut, momentuan fase hau da, domeinua berria danez, abenduaren 3tik aurrea pasako dela normalidadea. Hau da, Euskaren egunetik aurrea, .com bat bezala erregistratu ahal izango da. Zu webgune batea sartu, erregistratu eta domeinua libre baldin badu zure izango da. Bitartean, une honetan, azaroaren 18 bitartean, erregistroak egiteko aukera daukagu, baina erregistroiek guk blokeatu egiten ditugu eta esleitzen ditugu eskatzailearen izanen arabera. Hau da, ez dugu nahi, lehenengo iristen dana, lehenengo eskaera egiten duenak beretzat hartzea domeinua. Ez dugu nahi donosti.eus espabilatu batek eskatzea udalak baino lehenago eta berari ematea. Beraz, azaroaren 18 bitartean jasotzen ditugun eskaera guztiak blokeatzen ari gara, eta azaroaren 18tik aurre hasiko gara esleitzen, hemen ezarrita ditugun irizpide batzuen arabera. Ez nahi sartuko detaile horretan, ez daukat denborarik eta hor daude tipo hauek, baina gaur azpimarratu nahi dudana hauxe da, enpresa, erakunde, Euskararen inguruan aritzen garenontzat oso garrantzitsua dela azaroaren 18 baino lehen eskaera bideratzea, ondoren guk ezingo dugulako bermatu domeinu izenak esleitzea. Eta... Aurkezpena edo nondi dago? PowerPoint, bizia. Vale. Presentación. Momentu bat, jartzen duten presentazioan hementxe. Kaixo, egunon, ni Gema Zelaia naiz eta 3 minutu hauetan bizian ere negozio ideia aurkeztuko dizuet. Pixka bat informaziorako ere webgunera gomendatzen dizut sartzea, bizia2zetakin.net. Gero sare sozialetan ere bagabiltza, orduan elkarren berri izateko. Komentatu bizia kreatibidade enpresa bat dala, bai enpresa, bai hezkuntza, bai gizarteari begira, hainbat ekimen, proiektu, produktu, ezberdinekin gabiltza eskuartean. Bereziki, pixka bat biziak egiten duena da eskaintza zehaztu badaukagu, gu gure apropioa pixka bat diseinatua, eta bai enpresa eta ikastetxeei eskaintzen dieguna. Eta bestalde ere, bai enpresa erakundeen prestakuntza beharrei erantzungo dieten ere mota ezberdinetako ekitaldiak eta antolatzen ditugu ikastaroak eta eskola barrun esaterako, pixka bat bagabiltzala lanian, 21. mendeko gaitasun berrietan trebatzea eta eguneratzea da pixka bat gure helburua, ardatz nagusiak bai lidergoa, ekintzailetza, arazoen ebazpena, talde lana, horrelako gaitasunak sustatzera bideratutako programak lantzen ditugu. Hor ikusten dezuen inguruan, ekintzailetza Woman Sarea, hori realitate egingo da produktu gisa hemendik hilabete inguru,
eta saretuz ja da sarean, ja martxan dagoen zerbitzu bada. Esaterako adibidez, Tolosaldeko baiaran, Tolosarra naizela kondutan eukita, eta nire hainbat behar ikusten genituen, bai kreatibidadea lantzeko, bai gazte eta enpresekin, nolabaite robotika tresnatzat hartzuta, hainbat dinamika, ikastaro, tailer gauza asko antolatzen egia. Eta hor pixka bat beran ere jartzen dut oso garrantzitsua dela, lehenengo urte honetan ekiten gabiltzanen, lankidetza asko hitz egiten dugu, baina gero realidadea egia esan oso kontrakoa da. Pixka jungo naiz komentatzen, orduan hobeki eta mekaniza osarri behintzat konpromiso hartu dute hezkuntza proiektu hau aurrera ateratzeko eta nolabai sinergiak ere sortzea bai hezkuntza eta enpresa esparruan artean. Ideia bat iteko, tola pixka bat, 11 hilabete, 12 hilabete daramatzagu, orduan, ekitaldik, proiektu integral ezberdinak izan die, bai ikastaroak, bai neurrirako enplegurako prestakuntza, jardunaldiak, topaketak, tailerrak, irteerak, networking gosariak, inspirazio jardunaldiak, asko. Gero, hemendik hilabete bat barru edo, hori da, hilabete bat barru ja zautuko zuela, orduan oporriti jarraitu nahiztazue. Hori bakarri izan, goza hondik etzean, baina. Hau izten dizut eta hemen dokazu. Eske burdu, pen. Orain, bai. Bai Etxebarria naz eta Elujarretik nator, bai. Elujarren gauza asko egiten douz, batzutan emakume orkestra baten moduan sentitzen naz, bai. Musika instrumentu diferenteak jotzen douz, partiturak brailera pasatzen douz, ikerketa egiten dou, musika soinu berriekin, eta hori dana, melodia egoki bat ateratzeko intentzioarekin, bai. Elujarren badaukagu melodia horretan edo bentsat ikuspegi bat. Eta dala berdintasuna ez dela ezberdinak bardin tratatzea, bai? Orduan bideo horretan 3 lan arlo lantzen ditugu batez ere, bai? Batetik hizkuntzak, alegintzen gara hizkuntza bakoitzak bere lekua aukideian gizartean, eta gurean euskara da, bai? Horretarako hizkuntza planak, hizkuntza politika orokorrak, euskara erabiltzeko ekimenak, hainbat kontu egiten douz. Emakume eta gizonen arteko berdintasuna be, ekidade horren bila bagabiltza, orduan emakume eta gizonen berdintasunerako planak egiten ditugu, bai erakundeetan eta enpresetan be bai. Eta azkenik, gure beste lan hildo bat da, edo bentsat berdintasun, ekidade horren bilaketan pertsona guztiok daukagula iritzi bat, pentsamenduak, gu aintzat hartzeko baldekua edo modua topatu behar dela. Eta horretan be, laguntzen alegintzen gara, eta enpresei begira antolamendu prozesuak antolatzen, edo laguntzen dugu horretan. Baina gaur, nazioarteko musikarekin nator, bai? Izan ere, badaramagu urtebete Europako proiektu batean lanean, enpresetan, eta lehen behitz egin da horretaz, nazioartean dabiltzen enpresa txiki eta ertainetan dako metodologia bat egokitzen bertora hizkuntza auditoretzak egiteko, bai? Azkenean, danok kanpora goazenean egokitu egin behar gara. Jakin egin behar dugu, ze hizkuntza erabili behar dugun, zer egingo dugunan. Horretarako, 20 enpresa txiki eta ertaina aukeratu nahi ditugu eta beraiekin egin, bai? Eta hainbat galdera erantzuten aleginduko gara, bai? Zein hizkuntza behar dugun saltzeko, non zein hizkuntza erabiltzen dugun, zein hizkuntza dakien pertsona bakoitzak, hau da, 20 ikuskaritza horiekin egingo duguna da, kultura horiek aztertu eta ikusi, ze hobekuntza egin daitezkeen zuen enpresetan. Izan ere, if I am selling you to you, then I will speak your language, baina zerbait saldu nahi badidazu, euskaraz egin beharko didazu. Zuetaiko enpresa bat, txiki dortaina, interesata badau proiektu honetan, gero kafe orduan hitz egingo dugu. Eskerrik asko.
zergatik ingo da. Bueno, baina hor dako zu prestatuta zurea, baina nahi behar interneten sartu. Bai, ingotena da. Bena, ni Ainara de Miguel naiz eta Ikasmin ikasketa zentrua aurkezteko etorri naiz. Ikasminen ikasteko edo irakasteko gogoa dauken edonor daukelekue eta bertan motivazioan sinisten du. Guk ez du tonto eta listoatan sinisten, guk gogoan sinisten du. Beraz, norbaitek informatika ikasen baldin bado, portatil bat oparitu diotelako, guri ez zaigu tontoa iruditzen bizten ez dakilako. Informatikari bat eseriko da berakin, eta berak behar duen hori erakutsiko zaio. Beraz, matematika ikasen baldin bado, matematika dakin norbait erakutsiko dio. Horregatik, ikasminen trukea egiten du. Hau da, ezagutzaren sarea da. Beraz, guk intermediario bezala egiten du lana. Beraz, hori da Ikasmin, edo nerekin itzein baldin bado, kafe ordu itzengo du, eta interesgarria iruditzen zait beraien besoatan ateratzea, baino bukatingo dut. Bai, beraz, nahi dunak, ikasmin.com, hor sartu, Facebooken ere bagaude, korreo elektronikoa ere badaukegu, eta ikasi edo irakatsi nahi baldin baduzue, itzein nerekin. Eskerrik asko. Bale, bueno, egunon, Jon Turridaz naiz, Biantik nator, Biantik da enpresa bat softwarea garatzen dugun enpresa, eta, bueno, zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu. Alde batetik, informazio segurtasuna, ematen ditugu zerbitzu batzuk arlo horretan, orain Foru Aldundiak eskaini dugu aukera egiteko ISO 27001 software bat garatzeko irekia eta euskaraz, euskaraz eta gazteleraz egongo da, eta batez ere izango da enpresak eta bar ISO honetara egokitzeko. Datuak babesteko lege dira ere aholkularitza ematen dugu, eskema nazionalean entitate publikoetarako ere zerbitzu hori eskaintzen dugu, eta gero ISO 27001 aholkularitza ere ematen dugu. Ematen dugu ere backup edo segurtasun kopiak egiteko aukera eta bezeroari ematen diogun zerbitzua da hardware eta software askia erabiliz bere ODI propioa edukitzea. Beste bat da, zerbitzu edo, Biantiken bi pertsona mota gaude, abokatuak eta informatikariak, orduan da, ez dakit, mix berezi bat. Hemen egiten duguna da, markak erregistratu, NDAak eta olako kontratuak sinatu, eta kodea eta beste gauza batzuk erregistratu. Ziztu bizian nabiltzen, bestela plakajea ingo diate. Eta gero, orain gabiltza gehiago, aplikazio mugikorretan eta hola, garapena bultzatzen eta egiten. Arlo honetan, berezko garapena egiten dugu, euskaraz ere, gazteleraz eta euskaraz, eta hemen iOSen eta Apple, eta Androiden garatzen dugu aplikazio hauek. Aplikazio hauek berez dira, orain aurkeztuko duguna datorren hilabetean, izango da, bigarren eskuko salerosketak eta bultzatzeko aplikazio bat, eta, irekia gaude, neurrira egiteko, nahi baduzue gurekin kontaktatu, hemen daukazue datu guztiak, eta web orrialdea, eta gero kafean nahi baduzue hitz egin gurekin, hemen txengo geha. Ni esker. Uste nuen lortu nuela, baina ez da. Tira, 3 minutuan eta gaindegiaz ezaguna den zerbait esan ez hasiko naiz, ere gaindegia ente sozial bada, eragile ekonomiko sozialek sortu zutena orain 10 urte, eta beste sortzen da Euskal Herriari buruz, Euskal Herria zertan den ezagutzeaz gain, aurrera begira, herri gisa, ekonomia eta gizarte alorrean, ze erronka dituen, nolabait ere ikusarazteko eta ikusten laguntzeko. Gaindegia ez da sortu inork zer pentsatu behar duen esateko, baizik eta nolabait ere gogoetagune eztabaidagune bat izateko. Eta hortik hasi ginen lehenik, gure argazkia egiten, Euskal Herriaren argazkia.
Horrek nolabait ere, bere lanak eman dizkigu, jakiteak hain zuzen ere nola egin dezakegun Euskal Herriaren argazki hori, lurralde edo herri zatitu batean, asko erabili izan dugu adibidez, Europako adierazleen adibidea, gure burua zerbait sendoarekin alderatu nahian, eta gutxiago adierazle bereziak edo gure baitakoak direnak. Baina horretan ere, alegindu gara metodologia garatzen. 10 urtetan beraz, aldaketa garrantzitsu bat gertatu da, eta horretan uste dut parte hartu dugula guk ere, eta da orain 10 urte ez ezaguna zen Euskal Herri hori agerian jarri dugula, eta guri dagokigunez nolabait ere, mahai gainean jarri nahi izan dugula lurralde inteligentzia dei dezakegun zerbait, hau da, Euskal Herria ez bakarrik zertan den herri gisa eta bere egiturako auzietan, zertan den ere bere lurralde desberdinetan. Eta lurraldeak ez dira beti derrigor herrialdeak, izan daitezke bailarak, izan daitezke eskualdeak, edo eskualde handiagoak eta merindadeak ere bai, Nafarroaren kasuan eta bar. Beraz, ahalegin bat egin dugu lurralde inteligentzia zertan zen agerian jartzen, ez? Eta horrek ezagumenduarekin lotutako hainbat lan egitera eraman gaitu, batzuk molde klasikoan, eta esan bezala, horrek dituzue irudiak, ez hainbat txosten gure webunetan eskuragarri daudenak eta formatu guztietan, eraman gaitu eraberean ere, divulgazio tresna berriak, eta une honetan, Hamaika telebistarekin lankidetzan, badugu Euskal Egitura izena duen telebista programa bat, badugu aldi berean ere Euskal Telebistarekin beste hitzarmen bat, eta Azpimarra saioan astero ere egiten dugu agerraldi bat, Info7 irratia, Alabedi, Bilbo Hiria, eta beste hainbatekin ere bagabiltza, eta une honetan agerkari digital bat ere sortzen ari gara. Boletin bat badugu, korporatiboa, eta baditugu Twitterreko 2 perfil ere, etengabe sortzen ditugun gauza guztien berri ematen dutenak. Gaindegia, abildua gaindegia, eta abildua Azpikamarra gaindegia data barka. Orduan, nolabait ere hor ahalegin bat egin dugu. Bukatzeko, eta lurralde inteligentzia lotuta hainbat atlas, udalerri 20 udal atlas baditugu, Euskal Herriko atlasa, azpiegitura, datu espazialen azpiegitura, kartografia digitala jetxi daiteke, datu errepositorio bat 11 datu fitxategirekin, herrialdeka, eskualdeka, 20 udal atlas, eta azkenik nolabait ere Gipuzkoako atlas, lurralde atlasa hainbat gaietan, ezta? Aurrekontuak, euskara kontuak, eurohiria eta bar. Honekin zer esan nahi dut, nolabait ere gaindegia badela eragile ekonomiko-sozialen zerbitzura dagoen ente bat, eta inteligentzia geografikoarekin lotutako zerbitzuak eskaintzen ditugula. Eskerrik asko, eta, bueno. Jarraian, beste arin saio bat, honako enpresa hauekin, Kide Aholkularitza, Talaios Kooperatiba, Plakodur, Eluiar Fundazioa, Boga Garagardoa, Labrit Multimedia, Emun, AZK eta Irudimen, hau Mondragon Unibertsitateko lehen graduko junior kooperatiba da. Igo daitezela guztiak ere, eta Kiderekin hasiko gara. Kide, Talaios, Plakodur, Eluiar, Boga, Labrit, Emun, AZK eta Irudimen azkenak. Orain bai, gogoratu, 3 minutu dituzuela, eta bestela handaudela. Aurkezpena, nun daude? Ez da dit? Negozio hobetan ez da izosu. Plakodur, Kide, hau da. Eta etxene, diapositibak pasatzeko fitxa? Ez hasi kontatzen, Ez, ni kontabiat. Pasatzeko? Ez que nahi ordenak egin, hemen egoten da fletxa bat, ez dakit. A ber. Galdera, ora. Ojanpeko litzanak, Zaten ez da ikusten. Kapero, San Kapero hori jaizteko, mesedez. Zamora da, ez? Ez que ezak nire ordenagailuan hemen ateratzen da fletxa bat, baina hemen ez da ikusten da honika. Hola xe... Hortxe, ez. Horako benera... Honekin pasada, baina...
Dena da zela ikusten pantaila osoan. Hemendik esaten du. Bai, horre eman digu, baina. Oin pasada, Horra? Bale, eta gero pasatzeko hemendik. Bale, eta gero izango da hemendik. Txena? Bai. Bale. Bueno, kaixo egunon, Xavier Barinagata Itziber Errazkingea eta, kide aholkularitzatikan gatoz. Guk zer daukagu eskaintzeko? Guk eskaintzeko daukaguna da aholkularitza integral bat, ez? Bai, kontabilitate aldetik, fiskalitate aldetik, lan arlo aldetik eta baita juridiko aldetik. Bi bulego ditugu, bat Donostian eta bestea Leitzan, eta Gipuzkoa, Nafarroa eta Bizkaiko fiskalitatea eramaten dugu. Euskeraz lan egiten dugu, eta gure bezeroen artean, izare ezberdinetako enpresak ditugu, bai kooperatibak, fundazioak, elkarteak, irabazi asmorik gabeko elkarteak, eta baita ere, jarduera aldetikan abaniko zabal badaukagu, ez? Bai gure bezeroen artean, baditugu musika egileak, argitaletxeak, mekanizatu enpresak, eta baita iturginak ere, ez? Eta, urte batzuk daramazkaigude bai, euskalgintzako eta kultur arloko eragileekin aspaldidanik elkarlanean, ez? Eta, gero, baita ere, gugeak kooperatiba bat. Zitet. Bai. Ia 15 urtetik gora daramazkigu ja lan hontan, eta hasieratik enpresa proiektuaren bizitzako etapa guztietan laguntzea izan da gure helburu. Ideiatik proiektura, proiektutik forma juridikoa bilatzera, hori importantea izaten da delako traje bat bezala, egin beharrekoa, jantzi bat bezalakoa. Gero behin ja enpresa eratzen denean sortzen diren behar guztia, kontabilitatea, zergak, nominak, arlo laboralean, gero sortzen diren arazo juridikoak, enpresaren garapenean sortzen diren beharrak, kontratuak, fusioak, horrelako egin beharreko aldaketak, eta enpresa gaizki baldin badijoa, erabakitzen delako edo hala beharrez, ixtea, likidatzea, disolbatzea, ze garrantzitsua izaten da ongi hastea, baino askotan ongi bukatzea gehiago. Eta azkeneko urte hauetan, zoritxarrez, hortan asko espezializatu gea, gure borondatearen kontra. Orduan, gure helburua beti izan da aholkularitza integrala ematea, enpresa txiki eta ertainei, eta horko iketorri baino lehen, bukatu ingo guia. Nola kaza dago entratu, no? Usted, da dela karronta hemen. Marko luke, Hau zen? Oitzi? Bai, oitzi zazu, mehaz hemen, PowerPoint eta hemen bada igual, Ez, neria PDF bat, baina, bueno, ez dakit. PDF bat? Bai, beste plan B daukat. Plan B daukazu? Bai, internet dago? Bai. Txikixia barra, baina, bueno, balioko, txonpixkat. Epa. Bueno, ni gaur Talaioz kooperatibaren partaietako naiz, baina hemen egon barko lukete Olatuko sareko partaide guztiak, hemen daudenak, Sorginetxeko jendea, Bogako jendea, eta lehen azaldu diguten enpresa teknologiko batena ere, hortxe dago kidea. Eta hoxe gara, sare bat, olatuko.net, ekonomia sozial eta eraldatzailea deitzen diogun horretan bat egiten dugu, sare honetan. Bide bat egiten ari gea, da, ideia aspalikoa da. 2012an hasi ginen ideia hau lantzen, 2013an ideiaren aurkezpen publiko bat egin ginen, eta 2014an sarearen aurkezpen publikoa ere egin ginen Donostiko erdigunean.
Eta 29an, hurrengo asteazkenean, egingo duna da lehenengo batzarra, edo saretzea gonbidatua zaudete, nahi baduzue bertaratzea. Baina, nor gara edo zer gara? Bueno, hemen dago, ez? Nor garen, lehen aipatutako batzuk hemen agertzen dira, lehen esandako Sorgin etxe, edo lehen hemen biantik azaldu dutenez biantik ere badago, baina arlo ezberdinetako kooperatiba, enpresa, proiektu eta elkarte daude, jarduera ekonomikoa dutenak, eta horien artean hauek, baina zaintza, teknologia, aholkularitza, nekazaritzaren arloko jendea ere badago, eta ikuste dezuenez gauza asko eta oso variopintak. Esparruak hauek dira. Ekonomia sozial eta eraldatzailearen sustapena eta hedapenean lan egiteko intentzioarekin jaio den sare bada. Eredu honetan lan egiten dutenak enpresen arteko elkar sare bat osatzea ere helburu dugu. Eta beste ekintzailetza eredu batean sinisten dugu. Ekintzailetza eredu komunitarioa lagunekin alda bakarrik ez, zion lema aspaldiko batek, eta hoxe ere martxan jarri nahiko ginuke. Sare ireki bagara, beraz, gonbidatua zaudete era honetako enpresa honekin bat egiten baduzue, eta gure ez dugu zertifikazio enpresa bat sortu nahi. Gure oinarriak irekiak dira, hauek segek dira, hemen agertzen direnak, jabetzatik hasi, baina batez ere inguruan aberastasuna sortzea eta komunitatea indartzea dute helburu. Ez dugu esan bezala zertifikaziorik egingo baizik eta gure artean sortuko dugu bata besteak garantia bat emango dio edo sinesgarritasun bat beste proiektuari. Eta hoxe du helburu, eta hoxe da lana, eta hori egiten egea, eta espero zuetako batzuk ere gurekin bat egitea, eta aurkezpena aurreko urtean egin ginuna, argazki honek oso ondo laburbiltzen du dena. Argazki honetan ikusten den hau, hurrengo urtean handiagoa izatea. Eskerrik asko. Bultzerrani, bega. Eguerdion, kaixo, ni Jesus naiz, Plakudurreko bazkide bat, eta gure funtsak nabarmenak aurkeztuko dizkizuet. Plakudur 2008an jaio zen, hau da krisiaren hasieran, eta nolabait ikusten genuen orokorrean eraikuntzan kalitatea eta prezioak proportzionalak ez zirela, eta guretzako tarte bat zegoela pentsatu genuen. Orduan, eskarmentu handiko 5 pertsona elkartu ginen, eta honela sortu zen Plakudur. Gure printzipioak argi genituen. Prezioa eta kalitatea proportzionalak izatea. Bezeroaren beharra entzun eta hauetan oinarritu. Egindako aurrekontuak garbi azaldu, materialak eta beraien kalitateak errespetatuz. Gure helburuak, orduan, bezeroak gurekin harremanetan jartzen den unetik kalitatezko zerbitzu bat eskaini, eta garrantzitsuena, bermearekin. Pladurra, eskaiola eta mikrozementuarekin lan egiten dugu. Pladurra danok ezagutuko dugu, isolamenduak, sabaiak, paretak, altzariak, eskaiola bai, oso ezaguna da, moldurak eta sabaiak batez be. Eta gero mikrozementua, produktu hau ez da oraindik oso ezaguna, baina hauzkundea oso nabarmena izaten ari da azken urte hauetan. Produktu hauek, hau da eskaiola, pladurra, hau da pladurrezko altzairuak, eskailazko moldurak, eta hau da mikrozementua. Produktu honek aukera asko ematen digu dekorazio mailan, lanean naiz paretetan aplikatzen da, komunetan eta sukaldetan oso aproposa izanez. Eta hau da gure kontaktua, nahi baldin batzue.
Kaixo, nire izena Garbin Alkiza da eta Luiar Fundaziotik nator. Leheno lankide batek esan duen moduan gauza asko egiten ditugu, eta ni horietako zerbitzu bat aurkeztuko dizuet. Eta hori da terminologia zerbitzua. Terminologia, zer da hori? Ziur zuen enpresetan edo lan egiten dezuten arloetan hitz tekniko ugari erabiltzen dituzuela, zuek ulertzeko modukoak. Hori da terminologia. Eta terminologia horiek kudeatzea, azkenean termino guzti horiek hartu, landu, bildu, aztertu eta behar den hizkuntzetan bateratu. Eta garrantzitsuena datu base batean sartu, eta dozen momentutan eta dozen lekutatik behar duen terminoa, behar duen hizkuntzetan kontsultatzeko aukera izatea. Honek aukera eskaintzen dizkigu eguneratuan mantentzea gure terminologia, koherentzia testuetan, kalitatea enpresan, zerbitzuetan. Terminologia zerbitzua aldetik, bi zerbitzu eskaintzen ditugu. Alde batetik terminologia korporatiboa. Eta zer da terminologia korporatiboa? Enpresetan gure terminoak biltzea, hau da. Gure hizkuntza propioa garatzea gure enpresatan. Zer ekiditen du honek? Ez ibiltzea administraziokoak, salerosketakoak, produkzioak, produktu berari buruz termino ezberdin bat erabiltzen. Hori ez da egokia enpresarentzat, ez irudiarentzat. Orduan, terminologia batekin, nortasun korporatiboa lortzen dugu, eta lehiakorrak izatea merkatuan. Honen adibide erreal bat dugu KAF eta Luiar artean egin dugun KAF hiztegia, eta honelako hiztegi batek ze abantaiak ematen dizkio KAFeko langilei. Bai, Irunen behasainen dauzkaten enpresatan, bulegoak, trenak egiten dabiltzen teknikariek, hizkuntza korporatibo bera erabiltzea, hau da. Intranetean edo paperean dauzkaten hiztegian kontsultatu eta gauza berari buruz hitz egitea. Beste alde batetik daukagu terminologia espezializatua. Eta terminologia espezializatua da arlo bat hartu, arlo hortako terminoak bildu gizarteratzeko. Eta honek egiten duena da, arlo hortan dabiltzan enpresa eta ditu guztiek, berain arte komunikazioa eraginkorra eta natural bat albidetzea. Hortara bideratua egin dugun azkeneko zerbitzua, izan da automobilgintza hiztegia, automobilgintza alorreko Euskal Herriko eta nazioartean dabiltzan 6 enpresak egindako hiztegia da, 6 hizkuntzatan, eta honek aukera ematen dio alorrontako enpresa guzti hauei, adituei eta teknikariei, hizkuntza bakarrean hitz egitea behar duten hizkuntza guztietan. Eta hitz tekniko berak erabiltzea. Eta eskerrik asko eta hau da dena. Eguerdion guztioi, ni Labritetik nator, Labrit Iruñeko enpresa bat da, bi zutabetan edo oinarritua egoten dena normalean edo ondarea eta nortasuna lantzen dugu alde batetik, eta komunikazioa edo multimedia lantzen dugu beste alde batetik. Orduan, ohituak gaude gure bezeroendako bai udalak, instituzioak, enpresak izan, bereiendako proiektuak egiten eta gaur aldiz aurkeztu behar dizuet guretzako, guk egin eta guretzako egina den proiektu bat. Eta proiektu hori da Labrituz. Izan ere, Iruñan gure nortasuna, gure hizkuntza, gure kultura tamalez nahiko izkutatua egoten da eta Labrituzek nahi duena da hori agertarazi eta bai Iruñekoekin eta baita kanpotik etorri daitezkenekin hori konpartitu. Orduan, bideotxo bat jarriko dizuet, uste dut nahikoa dela proiektua ezagutzeko, baina gero segundo batzuk balin baditut, hitzen bat gehiago manen dizuet. Ziurraski karrika hauetatik ibilia zara? Bai, Iruña da. Ongi ezagutzen alduzu. Zer kontatu dizute? Badago bertze bertsio bat, eta kontatu nahi dizugu. Begira, 3 hiri ezberdin, baina izen berdina? Zer dela ta? Gazteluko plaza, baina non dago Gaztelua? Eta Nafarroako erresuma? Zein erlazio zuen lingua nabarrorun delakoarekin? Nork eta zertarako eraiki zituen arresi eder hauek? Eta bertze hauek? Zergatik daude gaur egungo arresietatik kanpo? Zergatik daukate forma ezberdina? San Fermin, beltza alda. Viva San Fermín! Gora San Fermín! Momentu berezia.
Nortzen eta zergatik hil zuten txupinazoaren asmatzailea? 1 de enero, 2 de febrero, 3 de marzo, 4 de abril, 5 de mayo, 6 de... Ezaguna egiten zait kanta hori. 1 de enero, 2 de febrero, 3 de marzo... Olentzero, burua handia, entendimentos jantzia, bardaratxe... Noiztik da euskararen kolorea berdea? Eta zergatik? Euskiak urtzen du goian, gailurreta... Euskara ederrau non berreskuratu zuen Mikel Laboak? Donostian? Ez. Lekeition? Ez da? Baztanen? Ez ba. Zergatik izan da Iruña euskara eta ikastolen mugimenduan hain garrantzitsua? Gure paisaia kulturala ezagutzera gonbidatu nahi zaitugu, irizpidedun turismoaren bitartez. Ezagutu eta bizi bertsio ofizialetik haratago, bertako historia, literatura eta kultura. Labrit Tours, gure ondare, kultur eta nortasun bideak. Zeina interneten. Vale. Hau fuera. Itxoinen, eske... itxi indungo zuen. Eguerdion, untxe, 3 minutu kontau hasi aurretik bi gauzatxo. Bata, eskerrik asko eta zorionak. Roberri eta bai ziurtegiren elkarteari. Zorionak zaitik, justo jarri nautelako gazte guztiekin, eta oso pozik nau. Eta gero zorionak, eta hau erdizerio, askotan esaten dugu eta ben aipatzen da, berrikuntzarena, eraginkortasuna, eta bar, eta nizte dut olako ekimenetan da, aspaldi honetan ikusi dudan berritzailea handiena, hau da, eta gainera eraginkorra. Eta izlarien dako, pizkat urduri eta jertzeko. Bale, onja, Juan Luis Arezero Aleiba, gatsi naiz, eta emun kooperatibatik nator, orduan hauek hemen egon da aldatu egin dut aurkezpena. Orduan, 3 minututan, lehenik eta behin, nahi nuen emun azaldu, ze emun aldatu egin da, emun pasatu da, bere bizitzaren 18 urteetan, emun lana euskalduntzeko kooperatiba izatetik, emun, hor agertzen da moduan, emun, euskera eta berrikuntza soziala izatera, zupaganukan minutu eta erdiko bideoa, baina luzeegia da. Orduan, orain arte musika bakarra auki dugu, izan da, lana euskalduntzeko kooperatiba, eta orain musika estilo aldatu gabe, gara euskera eta berrikuntza soziala. Eta egiten dugu bai, hizkuntza zerbitzuak, horren barruan euskera planak, baina baukagu euskerarekin eta herri honen premia berriekin zerbitzuak. Hala nola, aniztasuna eta emigrazio zerbitzuak, kultura zerbitzuak eta parte arte zerbitzuak. Hori orokorrean, hori horrela izanik, aipatu da moduan, gaur egun ardatza izaten jarraitzen du euskera zerbitzuak, eta euskera zerbitzu horietan importanteena euskera planak. Honen inguruan bi gauza bakarrik. Euskera planak ez direla helburua, baizik eta enpresak eta entidadeak euskalduntzeko bitarteko bat. Modu planifikatuan egin behar dela, eta horretarako erabiltzen dugula PDCA sistema. Hemen ez du balio danon artean eta apurka-apurka, agian apurka-apurka egin beharko da, baino serio eta modu planifikatu baten, eta osotasun batetik erantzun behar zaiola gaiari. Hemen ez du balio, ez daki zer itzuli, edo ez dakien euskara ikastera. Eta guk, intensitate gehiago edo gutxiagokin, lau elementu latzen ditugu euskara planetan. Bai, ezagutza, erabilera, motivazioa eta erakundetzea. Eta laurak landu behar dira aldi berean. Eta gu bat izbe kezka daukagu motivazioarekin. Uste dugu, egitasmoen gasolina dela, eta hor daukagu kezka berezia horrekin. Eta bukatzeko... Bukatzeko? Vale.
egunon, kaixo, neu Xabi ganaz, eta geure aldez be eskerrik asko, guretako plazer bat gaztion partez, holako gentiakin oholtza konpertiru alizetie. Azetagatik nator, eta ze hontan sinisten dugu. Produktuek kopia hoin likeaz, teknologisa erosin leike, baina marka aldiz uste dugu zozer bakarra dela. Eta hortan alegintzen gare geu. Marka horiek, hainbeste marka zen merkatu baten bere izten. Zelan, izaera bat emunez eta irudi bat emunez. Irudi bat ikur bereizgarri moruen eta izaera bat kontzeptualki harreman eredu bat bihurtuz bezeroarekiko. 27 urte dara dugu lanien, neuk 22 ditut, baina enpresak baduko esperientzia hortan. Eta esan bida, honezkero 8 branding jardunaldia antolatu dizela Mondragon Unibertsitatearekin eta Gipuzkoako Bazkundearekin batera. Hemen bertan esan dizen islari edo enpresa eta marka batzuk. Eta besteik barik ustot, honena bidixo batek azaltzia dela zer itzen dugun, ez da guze bez izaten, baina irudibidez ustot nahiko argi izten dagoela zerretan geuk itzen dugun. One for me, to the next bar we'll be free. Do you see me as I'm pretending to be? One for you, one for me, to the next bar we'll be free. One for you, one for me, to the next bar we'll be free. Do you see me as I'm pretending to be? One for you, one for me, to the next bar we'll be free. Bueno, eta horreik bota horretik, plazer bat izango dela, azaldu gure metodologia. 2 zatitan banatzen dela, edo 3, segun hon ikusi. Lorantan erraz ikusten da, orduen. Zabal izan. Hola, ondien, no? Txiki. Ez, badala zinez. Vale, txaka, vale. Zabal izan, bueno zuen. Tamatekin nago. Esker. Bueno, hainbeste intrigakin, imaginatzeko garagardoateko gogoa be hartuko zenituztela, ez? Honi urtzu galde naiz, Boga ekoizpen kooperatibako kide, eta, bueno, eskerrak ematea holako gunei, ez, gure proiektuak aurkezteko. Lehendabizi, bueno, Boga garagardoak, azken finean bilatzen duena da, garapen ekonomikoan eta kulturalean eragingo duen garagardo bat ekoiztea, ez, artisau garagardo bat edo garagardo natural bat. Eta gainera, hau guztia egin nahi dugu, balio erantzi hauekin, ez, kooperatiboa dela, hone dakarren guztiagatik, jasangarritasunaren bidea jorratu nahi duena, ekoizpen prozesu osoa, gure lan erritmoak eta bar, bertokoa dela, azkenan bertako ekonomia sustatzeko, elikadura burujabetza sustatzeko, burujabetza ekonomikoa azken finean, eta berritzailea dela, merkatu berri bada, tendentzia eta behar izan berri erantzuten diena, eta zentzu honetan ere kokatzen gara.
Bertan taldean baitugu bazkide langileak alde batetik eta bazkide laguntzaileak, ez? Ikusten duzu, gaztea gara danak eta arlo eta disiplina anitzetakoak. Merkatua, esan dezakegu, berria dela eta gainera goraka doiala, ez? Azken urtean, adibidez, datu moduen, ia erdie igo da garagardo naturalaren kontsumoa, bai? Eta, olatua ikusten duzue, badatorrela Amerikako estatu batuetatik, Europa, eta sartu da estatu espainolean edo Kataluniatik, ez? Eta gurera ja etorri da, gurean 10 fabrika edo daude eta 21 marka. Eta segatik goraka da, ekonomiaren birpentsatze bat dagoelako, ez? Zer, nola eta noiz kontsumitu barkatu, birpentsatzen gaudelako. Gainera, produktuan bertan aldaketa gastronomiko bat dago, jendea, garagardo berriak frogatu nahi ditu, naturala frogatu nahi ditu, ez? Eta baitare ekoizpen eredu dinamikoagoa da, azken finean txikiagoa gara, baina moldatu gaitezke hobeago merkatuen beharrizanetara. Guk kokatzen dugu gure ekintza eremua Bilbon, Bilbo inguruko eskualdetan eta Bizkaian. Eta, mungian eukiko dugu gure fabrika propioa 2000 litroko planta batekin. Eta produktuari dagokionez, hau da garrantzitsuena, esatea alde batetik naturala dela, pasteurizatu eta egarririk gabekoa. Azkenan inguru girorako eta osasunerako hobeagoa dena. Gainera, errezetak dastaketen bitartez, parte hartzearen bitartez zehaztu direla, eta azken finean, esatea gure herriko txosnatatik lortuko dezuela. Mila esker. PowerPoint bat. Pentsatzen duen gala. Zabali... Hori. Hauxe, ezkenengo. Hauxe. Lehenik eta lagin eskerra bidoi, gaztea bera eta betiak egon dut ez. Lehenengo esola salian esan dut bezala, berritu egin badina gauzak eta hemen gaude, ez? Gazteak ere bai, indartxo eta garrazia botatzeko gogoz, ez? Eta hori, orain aurkeztuko dizugun proiektua ia gustatzen zaizu, Bueno, mila esker Xabi, gaur, irudimen proiektua azalduko dizuegu. Xabi Ortiz eta Xabi Murua gara, leheneko ikasleak gara, Mondragoneko Unibertsitateko lehen graduko ikasleak. Eta pixka bat azalduko dizuegu, zertan datza gure produktua. Irudimen. Proiektu hau... Proiektu hau, segidan azalduko dizuegun produktuaren distribuzioan eta salmentan oinarritzen da. Eta guk aurkeztu behar dizuegun produktua hurrengo da. Hemen ikusi ditzakegu, boligrafo arruntban dirudira, baina ez da arrunta, ikusiko dizue, orain bertan. Eta irudimentxoetako plastikoa erabiltzen du, ABS eta PLA, korola diseinetakoa, berriztagarria eta batez ere elektrikoa baita ere. Hauek dira adibide batzuk, ikusteko pixka bat zenbatutako gauzak egiten dituzuen, eta, idei bat eukitzeko zenbatutako lanak egin dezakezuen, eta hori. Boligrafo honekin esan bezala mota guztietako proiektuetan partatu daiteke. Dagoeneko egin dira diseinuan, psikologian, mota guztietako sektoretan. Mota guztietako sektoretan erabili da, matematikan, eraiketan eta gure apostua hau da. Boligrafoa da, irudimentxiotan inprimatzen duena, eta dagoeneko Europa eta mundu mailan hasi berri dena oraintxo bertan zabaltzen, eta
eta Euskal Herrian gu bakarrik ari gerala lanean honetan. Eta, bueno, zergatik, zergatik erabili boligrafo hau, sinpla dalako, adin guztientzako dalako, erabilterraza eta azkarra delako. Azken finean, irude inprimagailuaren guztiz desberdina da, azkarra eta edonork erabili dezakena bere eskuekin. Eta, bueno, esan bukatzeko, gu loading gerala, eta irudimen naiz eta gure proiektuetako bat izan, mota guztietako proiektuak egiten ditugula, eta gure web horrian edo Twitterren bertan izango gaituzuela eskuragarri. Beraz, mi esker. Eta barkatu. Eskerrik asko.